Zarautz-honek antolatuko duen ikastaroaren izenburua hiritartasun aktiboa, esperientziak eta hausnarketa. Erderaz, por una ciudadanía activa, experiencias y debate. Ikastaro hau egiazki teoriko-praktikoa izango da. Lehenik, Beasaingo Lemniskata, Ondorrako zientziaren giltzak eta Zarautzon elkartea izango ditugu elkarrekin. Elkarteok zientzia, ezagutza eta gizartearen arteko harremanak aztertu eta lantzen dituzte. Bigarren ekarpena hau hausnarketa teorikoa izango da. Juanjo Álvarez katedradunaren eskutik lan egingo dugu. Berak hiritarrak eta demokraziaren arteko zerikusiak eta eraginak aztertzen ditu. Kafetxo baten ondoren elkartu hirugarren atalean murgilduko gara. Hauxe izango da bertaratuko garen guztion bilgunea, elkarrekin ikasten. Talde lanetan abiatuko gara Euskaltzaleen Topagune elkarteko teknikariarekin batera. Eta bukatzeko ezagutu ditugun praktikak nola gure inguruan txertatu gindezken, genitzakeen, galdetuko diogu gure buruari. Hau, abuztuaren 29an, osteguna, goizeko 9:00 arratsaldeko ordu biak arte, 5 orduz arituko gara. Ahal dugun neurrian euskeraz egiten dena saiatuko gara, baina erdaldunik hurbilduko balitzake ateak irekitzen dizkiogu. Beasaingo Jose Luis Etxezarreta, Ondarruako Lara Burgoa eta Eduardo Zabala, Zarauzko Natalia Bal, Juanan Urdangarin eta Angel Irastorza, Juanjo Álvarez Rubio katedraduna izango dugu gonbidatu nagusi. Ane Bustindui koordinazio lanetan, eta ni neu Jose Mari Larramendi zuzendari bezala. Gizarteko aktoreak, ONG-etako voluntarioak, bolondresak, soziologia lanetan dihardutenak, partaidetza zinegotziekin batera alkartu eta lana egitean nahi genuke. Ikastaroa beraz, ekintza praktikoetatik abiatuko da, hausnarketa sakonetara pasa eta bukatzeko inguruan nola txertatu eta geroari so eginaz bukatuko dugu. Beraz, Miramar Jauregian, abuztuaren 29an, elkar ikusiko garelakoan, ondo izan.